zara matzagun bilabete, edo genera matzan, bilabete resistentzian, hogeita lau ordupe resistentzian, eta resupesatzen du, ogeuneko hogeita lau orduak zendea gondela gaztetxe barruan. Eta gara gauean... Eta gara gauean, betartzen gaztetxeko zideak ere. Orduan, marroizean, goizteko zazkabarten gutxin buruan, iritsi da, amar bat, inkaputxatu, modu oso txarretan, bortizkia trai dituzte, bertan lehizan zomen kideak, eta kanperatu dituzte, eta gaztetxe kanpera eraman dituzte. Modu oso bortizan esan bezala. Gerora, etorri dira, segurtasun pribatuko langileak etorri dira. Eta hortikan, gure gaztetxeko kide batzuen bortu dute teiatura igotzea. Eta bertan egon dira, orduerdi inguru, segurtasun pribatuko jendea ubigoen arte, eta bortizki jipoitzen hasi diren arte. Saiatzen bertatikan ateratzen. Eta momentu horretan, iritsi dira zipaioa. Eta gero ikusi ezkenez ere serialdi bat burutu dugu eta bertan bi atxilotu egon dira eta jende andana jipoitu dute. Askatu! Atxilotua! Askatu! Atxilotua! Askatu! Bestetik, salatzekoa da udaletxeak izatuen jarrera aurretik bazekiten gaur goizean emango zen desalojo ilegalak hortxoenean. Udal gobernuko bikide gerturatu dira gu ezer jakin aurretik bazekitelako gaur goizean pasako zena eta beste alde batetik egian ere goizean zipaioak zauden zer gertatuko zenaren zain. Horren beste salatu nahi dugu udaletxeak izan duen jarrera gurekiko eta desalojo ilegal horretiko. Parri dugu martxan,
bueno, korreo bat bezala egin dugu, ba, jendeak argazkia bali maizu jipoiak aso ditunak edo lokexa, bidaltzeko korreo hortara. Eta zuzen esatea, biarro izteko amaiketa, prentxorreka urutuko dugula, gaurko egun guztiaren salaketa egiteko.